Suhiltzaile gehiago behar dira. Horixe aldarrikatu duten Nafarroako suhiltzaileek. Eta gainera modu bitxi batean egin dute. Lehen ikusi dugu aurrerapen txiki bat, orain Aitor Perezek gehiago kontatuko digu. Ez galdu detailerik. Iruñeko udaletxe plazara mezu garbia ekarri dizu Aitor. Bai, azken finean hori da, ez suhiltzera behar dira, ez daude oposaketa gateratzen, gero eta gutxiago gaude. Eta egin izan duzue halako protesta berezia, ez da, halako sute bat izango balitz bezala, eta gertatu daitekenaren adibide moduan, ez? Bueno, azkenean simulakro hola izaten da gure lana, azkenean jendeak eta erreskatatzen dugu, eta ondarreko momentuan reskatatu izan dire bomberoak, ez? Azkenean besarka da, atera behar izan dituzue, zuek suhiltzaileak, ez da? Azken finean parodia bat izan da, baina bihur daiteke errealitatea. ¡No hay bomberos para apagar el incendio! Mezu garrantzitsua daukala gaur egindako broma o parodia. Bai, gaina ez da zehose gerta daitekena, baizik eta zehose gertatzen ari da naia guaintxe berton, porque urtean zehar, egun askotan, minimoak ez dira respetatzen parkeetan. Nola bait hori egin nuen salatu, gero eta gutxiago gaudela, baserriko zute batean lehen joaten baldin behinean, igual 4 lagun, igual bakarrik joango dire 3 edo 2. Ez badire kubritzen bajak, ez badire kubritzen jubilazioa, hori gertatzen ari da, eta hemendik epe labur batera gertatuko da oinekan gehiago. Zuentzako arriskoa gaur bezala, atera zaituztetela, txantxeta baina atera zaituztela, baina jendearentzako arriskoa sufrotzen dula. Bai, gu era prekario batean lan egiten dugunien, ziurtasunaren aldetik da txarra guretzat, baina jendearentzat ere bai. Horrela ez bukatzeko eta suteetan arazorik ez izateko, Iruñatik mezu garbia luzatu nahi izan dute. Suhiltzaile gehiago beharrezkoak dira.